aldeko apostua egiten dugu. Zentzu horretan, datorren azaroaren 11an Iruinean egingo den manifestazioan parte hartzeko deia luzatzen dugu. Eta hori dela eta ikuspegi municipalista batetik adierazpen bat egingo dugu, deialdi honi lotua, eta adierazpen honek 5 puntu izango ditu. Lehenengo puntua. Abiadura handiko trena zentzuri gabeko azpiegitura erraldoia da, bat ere beharrezkoa ez dena, onartezina, errentagarritasun sozialaren ikuspegitik, inolako justifikazio ekonomikorik ez duena, diru xautzea da eta inguru giroan kalte handia eragiten duena. Abiadura handiko trena gure komunitatea gurutzatzen du goitik bera, tren honek. Baina ez die bat ere behar eta interesei erantzuten, bertako behar eta interesei ez die erantzuten. Esaterako, Tafalla eta Tutera bazterrean uzten ditu. Azken finean, eredu, desarrollista bati erantzuten dion proiektua baino ez da. Nafarroko aurreko gobernuek eta Madrilgo gobernuak egin nahi zuten proiektua da eta berriki Fomentok berrartu duena, baina inondik inora doan trena da. Zinez, zentzuri gabea gure ustetan. Bigarren puntuak honako audio. Ez dugu onartzen Nafarroko gobernuak HT egiteko inongo implikaziorik edukitzea. Ez HT-ren jatorrizko ereduan, Madrilgo gobernuaren proposamena, izuzen ere, ez eta horren kopia hobetua den TAP izenekoan. Ildo beretik, ez dugu onartzen proiektu horri buruzko edozein konbenio sinatzea, ez eta HT-rekin modu batez edo bestez, babesa eta kolaboratzea. Hirugarren puntuak honako dio, guk lurraldeak kohesionatua nahi dugu. Eta Nafarroko herritarren zerbitzura egongo den tren baten alde egiten dugu. Eta tren horrek zenbait ezaugarri izan behar ditu halabeharrez. Merkataritza eta pertsonen eguneroko garraioan zati handi bat efikazia eta efizientziarekin konponduko duen trena nahi dugu. Ahalik eta toki eta jende gehiagoren gana ailegatuko dena eta arrazoizko prezioa izango duena. Eskualdeak lotuko dituena eta errepide bidezko garraioaren alde alternatiba erreala izango dena. Eta egungo trenbide eta baliabideak ahalik eta gehien aprobetxatuko dituena. Beste eredurik ez dugu nahi eta oso argi dugu. Laugarren puntuak, honela dio, Nafarroak behar duen trenari buruzko eztabaida sozial irekia eskatzen dugu. Nafarroko gizarteari aukera eman behar zaio eztabaida horretan parte hartu eta aurkez litezken eztabaida ezberdinen artean hautatzeko. Eta amaitzeko, abiadura handiko trena gelditu eta eztabaida sozial hori bultzatzeko konpromisoa hartzen dugu.